urte hasieratik izan ditugu mobilizazio handi hoiekin, ez? Batetik mugimendu feministarena martxoaren 8an eta bueno, aste honetan ere hori, pues San Fermitako epaiketa dela eta izan dugun mobilizazio hoiekin eta baita ere pentsionisten mobilizazioa dela eta pues pixka bat ikusten dugu jendeak gogoekin dabilela ere eta olatu horretan ere sindikalintza sartu behar dela eta gureak egin haien aldarrikapenak eta mobilizazioa dela momentu hontan daukagun langileak ditugu daukagun pues baliabide iaia bakarra honen aurka joteko. Eta posten gara berpizten ari dela borrokarako grina eta gehien bat salatu nahi dugu mezu nagusia da naiz eta saldu nahi digute krisiatik ateratzen ari garela baina ateratzen ari direla makroekonomikoekin lotutako datuak baina ikusten dugula esaten dugun bezala gure mezuan ba lan baldintzak gero eta prekariagoak direla eta gainera gazteak eta emakumeak jarraitzen dutela pairatzen ba desenplego eta prekaritatea. Estamos hablando de una crisis que ha dejado detrás de sí mucho más unas cotas de precariedad hasta ahora nunca conocidas y esto va más, ¿no? El sistema, lo que se tambalea aquí es el modelo económico, el modelo productivo y el acaparar las riquezas en manos de unos pocos y lo que queremos es, lo que necesitamos es un modelo social que sea para todas y para todos a medida de las personas y bueno, y hay que salir a la calle, por supuesto que hay que salir a la calle. Nos tenemos que organizar toda la clase obrera, desde los sectores más precarios hasta los que están más metidos en la industria, al margen de los comités de empresa y practicando la solidaridad obrera, el apoyo mutuo y que solo eso nos hará avanzar y salir de este sistema capitalista salvaje. Pobreziari gerra, hemen ez dago inor soberan. Bueno, azkenengo hilabetetan ikusi dugun bezala Europan ezagutu dugun xenofobia eta arrazakeriaren edapen bueno, kezkagarri horren kontra guk gaur hemen argi gorriak piztu nahi ditugu, hori pasatzen da pobrezia areagotzen denean, horre eusku muturreko fasiste badakite nola mugitu behar den, eta guk horren kontra egin nahi dugu, eta aldarrikatu nahi dugu bestelako politika bat, aberastasunaren banaketa, xenofobia eta razismo hori kontra egiteko. Eta bigarren lelo, hemen Nafarroan bada ere, desberdintasuna bada ere pobrezia eta ez gatoz bat Nafarroko gobernuak hartu dituen zenbait erabakiekin, batez ere eremu ekonomikoan, bai? Eta hirugarrena izango litzateke, eta hori da albisterik hoberena, gaur egun kalea, jendea kalera ateatzen ari da, bai pensionistak, bai emakumeak, eta bai sindikatuok, eta hemen Nafarroan ere badauzkagu ere bai bueno, zenbait greba eta zenbait konbenio honak ospatzeko, ez? Gure ustetan bai feminismoa garrantzia azpimarratu nahi dugu gaur ez dago sindikalgintza ulertzerik feminismo ari gabe. Bizi duina, lan duina eta herri duina merezi duela jendarte honek. Egungo sistema ekonomiko eta politikoa erabat injustua da, lan eta bizi baldintzak prekarizatzen ari da gainera, eta horren aurrean iruditzen zaigu aldaketa politiko eta soziala ezinbestekoa dela. Horretarako sindikalgintzak ekin behar dio, alde batetik ikuspegi estrategiko batekin alternatiba bat planteatuz kapitalismoari, baina beste alde batetik eguneroko praktika eraldatzaile bat gauzatuz. Eta zentzu horretan, lab sindikatutik alegin berezia egin nahi dugu sektore prekarioengana heltzeko. Sindikalismoa urruti somatu duten sektore hoiengana hurbiltzera goaz, sindikalgintza tresna bezala, borrokarako tresna bezala eskintzera goaz, eta beraiekin batera prekaritatearen kontrako borroka egitera goaz. Bat egin nahi dugu eraberean, bai pensiodunen aldetik, bai mugimendu feministaren aldetik, edo baita ere altsasuko injustizia salatzen duten herritarren aldetik, ba, lantzen ari den eta berotzen ari den mobilizazio sozialarekin. Iruditzen zaigu badaudela baldintzak aldaketa baterako Nafarroan eta Euskal Herrian oroar, iruditzen zaigu beharrezkoa dela herri bezala erantzun bat ematea, herri bezala plante bat egitea egungo sistema ekonomiko eta sozialaren aurrean.